Eskolara, oinez edo autobusez, kotxez baino bete. Si conseguimos productos locales, ahorramos en energía. Erosketak egitean, bildukin gutxien dituzten produktuak aukeratu. Turn off lights and electric appliances when you are not using them. Dutxatzen eta garbitzen garenean, uraren kontsumoa murriztu behar dugu. Utiliza electrodomésticos eficientes para ahorrar energía. If we separate the rubbish conveniently, we facilitate recycling. Horriak bota aurretik ziurtatu aldegietatik erabiltza daudela. Sasoian sasoiko janaria kontsumitzen baditugu, bertoko pasaritaren alde egingo dugu. Use new technologies moderately. Don't forget they have a great energy consumption. Guk erabiltzen ditugun espazioetan ez dugu zaburrik itxiko. Bertoko zuhaitzak landatu aukera dugunean, aldaketa klimatikoa ekiditeko. Erosketak egiteko poltza berreregingarria badira, zabor gutxiago sortuko dugu. Horrela sorduetarako amaiketakoa fruta edo etxean prestatutakoa izan dadila.